Antxiak anima nekatzen du, zergatik honi ihes eta hura onartu? Garraio bakarrearen bidean hartu nahi baldin baduzu, sei zentzuen gauzekiko aurre iritzirik ez aizi. Le Monden 30. orrialdean irakurri eta bilkuratik etxerako ibilaldi gautarrean berria alde guztietara plegatu nuen. Agur gutuna idatzi ondoan, urtarrilaren 12an, astearte iluntzearekin, 86 urteko emazte zahar bat bere ibriko baratzean aulki luzean etxan eta elurpean hiltzen joan zen. Egunkariak ez zuen agertzen emazten zein egoeratan atzeman zuten leku hartara heldu ziren hartzaileek. Emazte adinduaren izenaz deus ez naraia izan zitekeen, baina banekien funtsean kasetak aipatzen zuen Madalen Erreka zela, adizkide. Debaldeko eta euskal literatura neondin ez aberazten ez duten hainbat orrialderen buruan adizkiderik geratzen baldin bazait bederen. Adizkide beraz, nolaz eta nondik dakidan hain segurki eskatuko didazu menturaz. Nahiko nukeen arren ez naiz aiztia. Gaznak ez nau pertsepzioaren ateen araindira eroaten. Telepatia zein simpatiaren ordez laketago zait urdepatia. Are gutxiago ez naiz ekiziruze izarbaletik etorri eta idazle itxuradatu den kuskandela ikaragarria. Ezer ez naiz eta badakit. Egunkariak ateratzen zuen berriaren pertsonaia nagusia Madalen Erreka zela banekien. Emaztearen egiazki ezagutzeko parada eduki nuelako ene gazte aroko esilio bideetan.